Kaixo ekipo, zer zaudete aspaldiko hilabeteak ez genuela elkar ikusten hemen gure aurpegiak. Bide batez, ongi etorri hemen sexy kuadrillara batu zareten guztioi. Gaur ez da itzulerako bideo ofiziala, baizik eta paketeak irekitzen bideo berezi bat. Gauza asko daude eguneratzeko. Terra hartuko dut, por cierto, zaikukia, Eta hasiko naiz. Bueno, hilabete hauetan, esan dudan bezala, gauza pilo bat gertatu dira. Pilo bat, baina pilo bat, bizitza aldatu zaidala edo nire bizitza aldatzeko gauzak gertatu direla. Bai. Eta zen pasatu da, Iruña, zen pasatu da. Txoin, nola demontra irekitzen den kutsa hau, orain ezakit irekitzen. Bueno, jazta. Ireki dudala. Garrantzitsuena hemen dago. Apirilean utzi nion bideoak igotzeari, nahiko pozik negoela, astero edo kasi astero bideo bat igotzen bilelako. Erronkak jarraitzen du. Kontua da, noiz bueltatuko naizen, bueno. Pentsatu baino lehenago. Kontua da oso agobiatuta nengoela lan kontuekin, oposaketak nituen ekainean, gauza pilo bat pilatu zitzaizkian, emozionalki ere ez nengoen oso ongi, beraz erabaki nuen, albo batera uzkaina hasieran bueltatua behar nintzen. Baina, bueno, pues izan zen oso ikasturte amaiera trukulento. Que, por cierto, arroxa jarri dudala. Esaten nuen bezala, oso amaiera trukulentoa izan zen, gainera oposaketak izan genituen, bueno, un show. Nahi baldin baduzu oposaketen inguruko bideo bat egitea, en plan zehatzago, pixkan dire prozesua azaltzen, esan eta egingo dut. Agian egingo dut esaten ez badiazu ere, baina baldin badakit norbait interesatua dagoela, izan aurten dituzuelako posaketak hemendikan 2 urtetara edo planteatzen duzuelako hemendikan denbora batean prestatzea, pues hori. Total, ikasturte amaitu zela, sartu nintzela oposaketetan, gainditu nuen lehenengo fasea, pasatu nintzen defentsara, San Ferminak bete-betean, ni burua oso nekatuta, gainditu nuen ahozko defentsa, eta ekipo oraintxe bertan naiz, praktiketan dagoen funtzionarioa. Oraindikan ez dakit hitzaren sinistu bai, baina aterrizatu en plan lurreratu, eske movida bat da, Osea, ez denolako utxuneak duten duen horrelako prozesu bate. Bidean, nire kamera, blogeatzeko kamera hil eginda, utzi egin gaitu. Eta erosi dut, Osmo Pocketa frogatzeko, ze iritsi behar zen, nire helburua zen edukia sortzen hastea, ekainean esan dudan bezala, baina entre una cosa y otra, kamera bazegoen ero, orduan horregatik atzeratu dut orain arte. Erosi nuen, batu nituen oposaketak. Bueno, ekipo, pues ya está, hasi dira porrak, hasi dira eta gaur bukatuko dira ere San Ferminak. Eta nola atera zaian, pues, ni gustora geratu naiz, beti gero, pues, azterketa guztietan bezala dago de, hau izan beharko nuke, hau erakutsi, ez dakit, ni pozik nago. Arriba, ekipo! Joan nintzen atortxura, lehenengo eguna dena eman nuen, hasi nintzen bloga grabatzen eta blog bat dago, ezakit. Irudiek grabatuta daude. Buen ekipo! Heldu gara! Hementxe dago kriston muraletik. Eta dago jendea badatorrela akanpalekura. Gu garenez autokaraban esia. Baina hori, ea zer grabatzen dugun, ze gaur tokatzen zait sare sozialetako txanda egitea, berez helburua dela, irudiak grabatzea eta bidaltzea. Eta jazta. Eta geratu zaizkit oratzean. Pues nada, hala, gero arte. Baina gero jarri nintzen gaixorik. Sukarrarekin eta voltatu nintzen Iruñera, nire buruari mimitoak ematera, ze es que no podía con mi alma.
Eta hortika, pues, uda horrela hasi da ikasturtea, bueno, esleipena, aurten instituto berri batean nago, praktikak egiten. Praktikak direla, baina lan egiten duzu irakasle bat bezala. Aurten Altsasu lanbide heziketako institutoan nago, super ekipaza daukagu. Eskola berri bat da, egiteko modu berriak, ikasle berriak, profesional talde berria, bueno, erdia ezagutzen dudala eta lan egin izan dudana beraiekin, eta orain artekoa, osea, ekipazo bat daukagu. Orain ari naiz aterrizatzen en plan zenbat gauza dituan egiteko, ze gainera urte naiz tutorea, eta nago oso pozik egia esan nire taldearekin. Oso jatortxiak dira nire ikasleak. Orduan, nire mugikorra ere hasi da faiatzen. Hau, iPhone 8 bat da, 2016 urtean erosi nuena, osea, baditu ja bere urteak. Eta banuen buruan, que por cierto, hemendik Trikuxabi, mila esker maite zaitut, ze mareatu dut pilo bat, iPhone berri bat erostea. Egon nintzen berria ateratzea 17, baina eske oso garestia da. Orduan, erabaki dut, asko pentsatu ondore, zenik gauza hauek asko pentsatzea. Gustatzen zait edo ez, baina horretarako tendentzia dut, eta erabaki dut hilabetero 150 euro aurreztea erosteko. Bale, ze pasatzen da? Hasi dela faiatzen. Orduan, egon nintzen aurrekoan back marketen begiratzen, eta esan, bueno, topatzen baldin badut modelo bat dagoena ongi, prezio eta kalitatean hartuko dut. Eta hori gertatu da, hemen badut nire mugikor berria. Bigarren eskuko mugikor bat da, hain zuzen iPhone 12 Pro-a, eta ikusten dudan bezala, osea, oso txukun dago, osea, apenas du markarik. Orduan, gero honek ere balioko dit plan renove egiteko. Wow, oso polita da. Ateratzen zitzaidan oso desberdintasun gutxiago lehen artean 12 Proa eta 12 Minia. Bueno, badakar ere hau, baina ikusten nuen zela da Lightning. Nik esango nuke zela pues da Lightning. Zut ulertzen, uste nuen zela USB-C. Bueno, askotan esan dut, banituan gogoak, ditut gogoak jartzeko, baina gero da, ez dirala gorputzak jarraitzen, osea, nahi nuen, baina que no me salia. Eta orduan, kamera aurrean egoteko adisgusto eta gaizki pasatzen erabaki nuen. Ateratzen zitzaidan arte, ez nintzela kamera aurrean jarriko, eta bueno, ebetxe gaude, eta nire mobil berria, nire mobil zaharra, nire ordulari berria, hurrengo bidera arte. Esaten dizugu, hau ez dela buelta ofiziala, egongo dela. Bideo batez, nik badakit norbait hurrengo zubian badoana bere lehenengo penintsulatik kanpoko solo tripera. Solo trip da, bere buruarekin bakarrik bidaia. Nora ote, hori hurrengo bideon ikusiko duzu. Aio, edo ez.